Lanon abia puntu gisa izan zen mastera mailako lan bat, gazteen euskera BAM eta inguruan deitzen zena, eta bertan Baionako Angeluko eta Miarritzeko gazteen euskera ikertu nuen, eta batez ere deskribatu nuen. Hortik hainbat ondorio atera genituen. Adibidez, frantsesan eragina nahiko handia zela eta batuarena uste baino mugatuagoa. Eta gero ere hainbat galdera egin genituen horren inguruan, eta orduan gaur nahiko nituzke gogoeta batzuk zuekin partekatu. Horietako batzuk adibidez dira hizkuntzaren purutasunari buruzko diskurtsoak zeintzuk diren, euskera purua dan ala ez, ea ze euskera den egokia, euskalkia edo batua, horren arteko gotenan eztabaida bai plaza bat nahiko nuke bertan, eta azkenik ere ikusi frantsesaren eragina, ea orekatua den, ea bideon bat den, eta ea nola egin ezakegun aurrera egiteko euskerarekin. Esperantza izpi batzuk ere eman ditut, izan ere feminismoako duen eragina, edo beste populu zapaldu batzuk entzan dazkegun harremanak. Eta horrela nahi nukena da aitortu gazte euskaldunen hizkera hiriguneetan, eta esan haien euskera ere euskara jatorra badela, euskara zaiten denen jatorra baita.